Nire konfinatutako lagun frikiak, zer moduz gaude, zer moduz daramagu kuarentena 40 aldia. Espero dut ongi ari zaretela aguantatzen. Iritsi da egunean behin zuzenean jokatzeko garaia gaur ere, arratsaldeko 7 dira, bere salako kontroletik Ander eta nire logelako platotik Nineu Edurne. Bueno, hirugarren eguna ja da. Suposatzen dut konektatuta zaudetela eta aplikazioarekin zaudetela jada jokatuko duzuenek, baina hala ere egingo dugu errepaso txiki bat, bale? 150 lehiakide ditugu gaur berriro ere, berriak, ea zein tokatu zaion partida jokatzea gaur zuzenean. Gogoraraziko dizuet, Ander lagundu idazu pixkat, bai, 150 lehiakide izango zarete, gaur arratsaldeko 7 nirekin zuzenean jokatzen egongo zaretenak. Beraz, gonbidatuak baldin bazaudete, hori jakin nahi baldin baduzue, sartu zaitezte aplikazioan orain. Eta gonbidapena baldin badaukazue, sartu botoi bat agertuko zaizue pantailan. Beraz, sartu ja, zeren guk abiatzen dugu partida, eta hobe da denok hori txoitea, bale? Beste pantaila batetara pasatuko zarete, sartu botoia, eta oraintxe hasiko gara. Bueno, atzo azaldu genizuen iritsi zitzaigun proposamen bat, dela, esan dezagun, egunean behin analogikoa. Eta iritsi zaigu ere bai Twitterren bitartez argazki bat deitu, etxeko guztiak jolasten, Txetxu where are you-ren bitartez iritsi zaigun argazki bat izan da, denak paperarekin prest, galdera guztien erantzun posibleak apuntatzen, eta bueno, ez dakigu nork irabazi zuen, Txetxu nahi baldin badiguzu beste txio batean hori kontatu, gu pozik. Animatu zaitezte zuen etxeetan lehiaketa egitera analogikoki, badakizue. Bueno, gehiegi luzatu gabe, jakin dezazue 2 txanda daudela, ez zaitezte joan, 2 txanda daude, bale? 2 txanda jokatuko dituzue, jokatzea tokatu zaizuenek, eta lehenengoak 100 puntu balioko ditu, bigarrenak 200 puntu balioko ditu, bigarrena da erabakigarriena, gogoratu hori ere, galdera berdinak dira guztiontzat, zuek ez kejatzeko, benetazko erronka gaur ere, eta ni atzerapenarekin noala gogoratzi behar dizuet, eta ez egin kaso niri, jolasten baldin bazaudete egin kaso aplikazioari, ni beranduago noa, eta gero elkartuko gara, hementxe estatistikak begiratzera. Bueno, ikus dezagun zenbat jende dagoen konektatua dagoeneko. Wow, 150 pertsona baino gehiago bagara, emango dugu denbora pixka bat gehiago pare bat minutu, dagoeneko bazaudete gehienok, baina agian beste norbait oraindik ez da enteratu sartu botoia sakatu behar dela, eta denbora pixka bat emango diogu. Bitartean, datu bitxi batzuk egunean behin buruz. Oraingoan taldei buruzko datuak. Oraintxe bertan, right now, une honetan, 40.612 talde daude egunean beinen. Nik baditut hainbat, De hecho, konfesatu behar dut badaukadala talde bat, 2 pertsonek osatutakoa, ni eta beste bat. Osea, erronka bizia, ez dugu behar beste 10 pertsona egotea porai, guk nahi duguna da, badakizun orzaren, eta gaur ez du jokatu, beraz, adi ibili. Eta bueno, beste datu kurioso bat bada, Laboral Kutxako bezeroekin egindako taldea dela talde handiena, 1066 pertsona daude hor konfinatuta, eta beraien artean lehiatzen dute. Ez dakit nola dijoan, mesedez norbait baldin badago talde horretan, idatzi txio bat, eta konta iguzue zeinen zoramena den talde hori. Ezin dut imaginatu, 1066 pertsona, zer da hori? Bueno, herrien artean, badago uztarria dituriko talde bat azpeitian, eta hori da, herrien artean, handiena dena. 900 eta 93 erabiltzaile barruan, horiek ere nahiko konfinatuak daude. Eta lehen taldea sortu zena herri batean,
Noski da ea natxitua eta bedaronako taldea. Uztaian sortu zuten, pentsa iaia urtebete, agian konfinatuak, ez dut uste, ez dut uste, mesedez, konfinatuak uztailera arte ez. Bueno, zorionak ea natxitua eta bedaronako jendeari, hau pazuek, espero dut norbaiti tokatu zaiola zuzenean jokatzea partida hau, eta txekeatu dezagun, ikus dezagun, ea bagauden prest. Partida hasteko, wow! Jende mordo bat, bale. Badena prest dugularik, gauza bakarra falta zaigu. Badakizue irabazle 2 izaten ditugula. Lehenengoa, normala den bezala, rankinean irabazlea, lehenengoa geratzen dena, izango da sariduna, beti bezala, atzo eta eren egun bezala, saria izango da egunean behineko produktuek osatutako kit bat, eta beti bezala, gure 40 aldiko sosketa molde asmakizun honekin egingo dugu sosketa berriro ere gaur, eta gaur esango dudan zenbakia da 64, adibidez, gogoratu mesedez, 64 garren geratzen dena, bera ere irabazlea izango da eta saria izango du. Beraz, denok prest baldin bagaude, abiatu dezagun partida, hasiko da lehenengo txanda, guazen, ea ba, atzera kontua, azalduko zaizue pantailan espero dut, gogoratu ni atzerapenarekin nijoala 10 segundu edo, ez egin kasu niri, zuek kontzentratuta ahalik eta azkarren eta ondoen erantzun. Ea ikus dezagun zein den gaurko lehenengo galdera, nola deitzen da Stranger Thingseko pertsonaia hau, Hamaika, Batgial edo Demogorgon. Nor da erantzun ezazue? Non du jarraitzaile? Kode sintax, niri buruzko galderarik ez egin. Bueno, erantzun, zer ateratzen den. Joder, tío. Zein herrialdera kontzentratu gaitezen? Sierra Leona, Komoreak edo Burkina Faso. Tik-tak, tik-tak, erantzun eta identifikatu barazki edo fruitu hau. Zer da dilista bat, nyamea edo litxia? Erantzun ezazuen. Ze frontoi mota da hau, trinketea, ezker hormakoa edo errebotekoa, fijatu zaitezte argazkian adibili. Urrengo galderak ea zer dion, berriro. Kode sintaxeko obsesiboak, mesedez. Bueno, zenbat seme alaba izan zituen Bajek, 6, 20 edo 2. Erantzun ezazue, gero ikusiko duguta erantzun zuzena, egin du nokan, nola esaten da noka oinatin egin, jon, egin, xon, egin, don. Ea ba. Nork idatzi zuen Donostiako 3 damatxo kanta Iparragirrek egila ez ezaguna da edo bilintxek. Hau publizidadea da eta hori salatu nahiko nuke. Urrengo galdera, non agertu zen umezar aipatzen duen estela erromatarra? Araban, Nafarroa garaian edo Akitanian. Eta azkenengo galdera, hau izendatzeko berriaren estilo liburuak gomendatzen duen hitza. Zer da hau? Maskara, maskarilla edo maskaratxoa? Ea zer erantzun duzuen, denbora agortu da, 2 minutuak agortu dira dagoeneko, eta, erantzun zuzen oso portzentai txikia dugu oraingoan, lehenengo partida beroketa dela badakizue, baina, ez erlajatu, Ikusi ditzagun, ikusi, nola du izena fikziozko pertsonaia honek Stranger Things seriean. Eta erantzun zuzena 11 da, 11 da pertsonaia. Jarraitu dezagun, nundu jarraitzaile gehiengo Edurne Azkaratek. Zer erantzun duzue? Instagramen, barkatu, baina nik ez daukat sare sozialik, ez daukat Twitterrik, ez daukat Instagramik. Facebook baneukan, baina aspaldi duela hilabete batzuk Facebookek erabaki zuen ni ez nintzela ni eta ezin naiz sartu. Beraz, ez daukat sare sozialik oso gutxik asmatu duzue. Bueno,
Oso ondo, jarraitu dezagun, zein herrialde da, hau bai, erdiak baino gehiago asmatu duzue, Burkina Faso da herrialde hori. Laugarrena, identifikatu zein fruitu edo barazki den hau, eta litxia da, eta gehienek asmatu, oso ondo. Gainera berezitasun bezala aipatu dezagun litxi, euskeraz, litxi idazten dela CH-rekin. Ni ere nahiko harrituta geratu nintzen. Ze frontoi mota da argazkiko hau, hori bai, oso ondo, 185 asmatu duzue, eta trinketea da erantzun zuzena. Ikus dezagun zenbat seme alaba izan zituen Bachek, norbait dagoko desintaxen obsesionatua Bachen Goldberg variazioekin, edo fugekin, edo nik zer dakit, agian bere bizitza sentimentalarekin. Eta bai, 20 seme alaba izan zituen, 7 bere lehenengo emaztearekin, eta gainontzekoak, batzuk hil ziren, oso garai txarrak ziren. Eta 13 bigarren emaztearekin. Ez dakigu zaintzan asko inplikatu zen Bach, zeren konposatzaile fina bai, baina zaintzan ez dakit denborarik izango zuen. Orain gaur egun jendeak eukitzen ditu 1, 2 edo 3 seme alaba, eta oraindik ere 21. mendean nahikoa komeri kritika kanpoan utzita. Oraingoz, 7. galdera egin xon hori da erantzun zuzena eta gehienek asmatu gainera, duela ez hainbeste ekimen bat edo plataformaren bat abiatu dute oinatin, ingo xon hau deitzen dena, hain justu nokaren erabilera sustatzeko eta jasotzeko, ez? Bertako hizkera. Nork idatzi zuen Donostiako 3 damatxo? Egilea ez ezaguna da, naiz eta gehienek bilintx bozkatu duzuen, bilintx pozik egongo zen, hainbeste maitatzen dugulako Euskal Herrian, baina egilea ez ezaguna da, herriarena da kantua. 9. erantzun zuzena, Nafarroa garaia lergan azaldu ziren euskarazko hitz hoiek estela batean, eta nahiko galdera garestia izan da. Eta azkenengoa, koronavirusari buruzko galdera gogoratu dezagun zergaitik gauden konfinatuak hemen denok. Eta maskara da erantzun zuzena, egia da zaila zela, maskarilla, maskaratxo, baina ez, azkenean maskara izan da hautatutako izena. Bueno ba, lehenengo txanda bukatuta, ikus dezagun rankinga, ea nordoan buruan oraingoz beti ere. Ondiz izeneko erabiltzaile bat da, 69,81 punturekin, eta 8 asmatu ditu 10-tik 56 segunduan. Oso ondo, baina jakin, naiz eta atzo Manesek 2 txandak irabazi zituen, edo zer gauza gertatu daitekela. Beraz, ez galdu animoa, beruntzago zaudetenak, eta sorte on lehenengo postua mantentzeko gaizu. Bueno ba, denok gaude prest, nik tentsio honekin ezin dut, benetan. Ez dugu gehiago itxarongo, ni autopistan sartu naiz, eta ekin diezaiogun 2. txandari, guazen. Ea ba, kronometroa atzeraka bueltaka dabil, ni atzerapenarekin noa, eta hau da erabakigarriena, ez naiz nekatuko sekula hau gogoratzen zuei. Bale ba, suposatzen dut, lehenengo galdera azaltzear dagoela zuen pantailetan, ugaztunen hezurretan zein konposatu aurkitzen dugu. Galdera zaila, kaltzio karbonatoa, kaltzio fosfatoa edo kaltzio silikatoa, kaltzio beti, kaltzio zelako erantzun erreza. Nor da Stranger Things seriko aktore hau? Lehenago pertsonaiaren izena, orain aktorearen izena asmatu beharko duzuen. 3. galdera, nor da argazkiko kirolaria? Lucien Petit-Breton, Paolo Maldini edo Johan Cruyff. Erantzun ezazue, zein da Donostiako hipodromoan ospatzen den lasterketa garrantzitsuena. Nik sekula asmatuko ez nuken galdera bat. Jarraitu dezagun, eta gure memea berriro zein rap kantari dago behean eskuinean, Kanye West, Jay-Z edo Drake. Erantzun ezazue. 6. galdera, koronavirusaren jatorria ugaztun honetan egon liteke. Zer da
animalia hori, armadilloa, pangolina edo apo armatua, ai ama. Zeinik asmatzen ditu animalien izenak. Zein herritakoa da argazki hau? Euskal Geografia, Amoroto, Ajangize do Morga. Zein herri da hau? 8. galdera, zer hamarkadatan asmatu zen telebista? 30. hamarkadan, 10. hamarkadan, edo pasaden mendeko 50. hamarkadan. Eta azken galdera, ugaritasunez iparraldean nola esaten da sekulakotz, nasaiki edo saltuts. Eta gutxi falta da euskal tradiziozko ikur bat eneko aritzaren gurutzea da hori, San Antolinen gurutzea da hori, edo Joana Albretekoaren eskutua. Bukatuko dira oraintxe bertan 2 minutuak, eta nahikoa, bale, stop! Hemendik aurrera entzuten baduzuen nulo da, gogoratu hori 2 minutu zen euskatela. Ze gutxi asmatu dituzuen zer gertatzen da gaur? Ai ama, nik tentsionekin ezin dut, ez dakit nola egingo zuen Kike Amonarrezek migindu zen, baina nik horrela ezin dut, zer gertatu da gaur, ai ama. Erantzun zuzen oso gutxi euki ditugu gaur, beraz, ea zer gertatu den. Errepasatu ditzagun erantzun zuzenak. Ugaztunen ezurretan zein konposatu aurkitzen dugu, bakaltzio fosfatoa da, erantzun zuzena, ez duzue gehienek asmatu, eta, bueno, aipatzekoa da, Zumaiako herri eskolan 2. batxilergoko ikaslei prestatutako galdera bat izan zela, online kuestionarioak jartzen omen dizkio Mikel Arroyabe biologia irakasleak, eta hemendik agur bero bat, zeren Mikel ere nire natura irakaslea izan zen honen, eta hoxe, bueno, Mikel, ea tokatzen zaizun zuzenean jokatzea noizbait. 2. galderara pasa gaitezen, eta Millie Bobby Brown da gehienek asmatu duzue, hori da aktorea, gaztea, eta sari batzuk irabazi dituena dagoeneko. 3. galdera, nor da argazkiko kirolaria, askok gehienek asmatu duzue, hori da. Johan Cruyff da kirolaria duela 4 bat urte edo hil zen, baina urte askoz, bai jokalari, bai entrenatzaile Bartzelonan ibilitako futbolaria da. 4. galdera zein da Donostiako hipodromoan ospatzen den lasterketa garrantzitsuena, urrezko kopa argi eta garbi. Urrezko kopa zen erantzun zuzena. Bueno, zerbait ere ikasten dugu egunean beinen. Pasa gaitezen hurrengo galderara. Zein rap kantari dago, behan, eskuinean, Kanye West zen erantzun zuzena, eta oraindik ere itxaroten ari naiz, ea zein den gure Drake euskalduna, meme bat egin behar dugu, mesedez, euskal hackerrak, influencerrak, memegileak, egon adi eta egiguzue meme bat mesedez. Hurrengoa koronavirusari buruzko galdera eta pangolina da. Nahiko eguneratuak zaudete, albistiak ikusten dituzue. Pangolina da, erantzun zuzena, nik armadilloa erantzungo nuken, baina armadilloa ba omen da Amerikarra eta pangolina asiarra. Hurrengo galdera, 7. Zein herri da argazkikoa, Morga zen, Bizkaian dagoen herri oso txiki bat, Gernika inguruan, uste dut, 400 biztanle inguru edo, eta, bueno, bisitatzeko modukoa. Jarraitu dezagun, zein hamarkadatan asmatu zen, 1930ko hamarkadan asmatu zen telebista, agian beste egun ematean galdetu dezakegu kode sintaxi hitz egiten diot jainkoa izango balitz ezela. Kode sintax, jarri ezazu ea YouTube noiz asmatu zen galdera hurrengo batean. Bale, bueno, ea kaso egiten didaten. 9. galdera, ugaritasunez, nasaiki da erantzun zuzena, iparraldean, ai ama, gehiago bidaiatu behar dugu Euskal Herrian barna, zehar eta barruan. Eta azken galdera, euskal tradiziozko ikur hau eneko aritzaren gurutzea da. Eta jende nahiko gutxik asmatu duzue, badirudi gaurko txapelketan nahiko zaila izan dela, Jende oso bereziak hartu duzue parte, hautatutako jende bereziak, baino oraindik ere badirudi asko geratzen zaigula ikasteko eta horretarako gaude egunean beinen. Ea zer moduz atera zaizuen ez, nahi zuekin ahazten, etxean zaudetenek ea zer moduz jokatu duzuen gaurko partida
egunean behin analogikoan aritzen zaretenek, eta ikus dezagun ea nor den gure gaurko garailea. Ea ba, aldatu da zeharo, goiti bera aldatu da rankina, eta Magnetx, zer dauka hor, zer gaizki da hori, Magnetx erabiltzaileak irabazi du beroketan erdiak besterik ez du asmatu, baina gero 10-etik 9, 39 segundutan orain arteko partida zailenean. Bum! Broa! Magnetx, zorionak. Egunean behineko superbibentzia kit bat jasoko duzu laster, eta geratzen zaigu jakitea era nor geratu den 74. Nire hautuz, zozketaz, beste gure bigarren irabazlea, gaurko bigarren irabazlea, Ander, bilatu ezazu, eta 74 MAZ, edo maz, edo az, erabiltzaileak jasoko du bere saria baita ere, nahiko txukun lehenengo aldian, baina bigarrena oso zaila zela onartu beharra dago. Hala ere, jokatzera etorri gara bizitza hontan, eta noizean behin sari bat ere irabazten dugu. Beraz, nire partetik uste dut, ezer gehiagorik ez, nik orain ezagik tila bat hartu beharko dut, zeren gaurko txapelketa izugarria izan da. Eta bueno, mila esker hemen egoteagatik, egia esan plazer bat da, zuekin zuzenean arratsaldeko 7etan egunero egotea, eta hori, adi ibili edozein momentutan gonbidapena iritsiko zaizu eta nire aldetik ezer gehiagorik ez, eta bihar arte, aio!